agur Jon, eta orain leioa itxiko dugu, eta ate bat irekiko dugu, hortxe beste aldean, hortxe dugulako gure gaurko gonbidatua Fran Dolosor, arratsaldeon. Baita zueri ere, arratsaldeon. Fran, azken aldian ez zaitugu gehiegi ikusten Euskal Telebistan, Euskal Irratian, faltan botatzen duzu? Orain gauza behia iduritzen zait, kamara bat ola intzinean izatea, aspaldi ez bainoen izan, eta mikrofonoa orain gehiago irratian, biak maite ditut. Egia egan telebistarekin hainitz gustatu dut urteetan, eta orain irratiarekin eta gustora. Ea gaur nola pasatzen den, zeren nik nahiago ditut galderak egin repustak erantzunak baina moldatuko gara nik uste. Ziur ongi moldatuko garela, Fran Dolosor, gu galdera mordo bat baditugu, eta ja denak erantzuten dizkiguzun. Eskerrik asko hortxe berehala izango gara zurekin, oraintxe iragarkiak eta Fran Dolosor. Sartzeko esango digu, kazetari haundia dela esan dugu hasieran ere, eta zenbat aldiz kontatu digun, batez ere iparraldearen berri. Biba, Fran Dolosor! Kaixo, Fran! Opa, Frank! Arratsaldeon eta ongi etorri! Arratsaldeon! Fran, zenbat gauza ditugun zurekin? Bai. Aipatzeko. Azteko Frank Dolosor bezala ezagutzen zaitugu, baina zuk goitizen bat edo ez izen bat ere baduzu, ez da altza. Bai, hori zen aitatxi, gure aitaren... Altza, bai. Zura, egurra. Hori da? Bai, hori aitatxi zena, gure aitaren aita, eta altza, deitzen zioten hola deneri, eta hori galdu zen pixka bat osabari jaten zioten, hori jaten zioten, Jean-Pierre altza, Matin altza, aitatxiri, eta gero aitari ez zioten baitezpa erraten, baina Dolosor edo altzatarrak edo gola, eta gero hasi nintzelarik idazten, liburuak idazten, orduan pentsatu nuen, hartuko dut olako zera bat eta altza. Baititut gauza bereziak ere izen eta deiturekin, zeren nire deitura bizena Dolosor hori gauza bitxia da, hori ez da ez eskuara, ez espainola, ez frantsesa, eta zer jote den, duela zonbait urte jakin ginuen Dorronsoro dela, eta gure familia taundik ateratzen dela, hori ere jakin dut berrikitan, taun berrikitan bisitatu du. Iru zarete? Garandiaran eta Dorronsoro. Belartzaha benetan, bakizu. Iru zarete hemen? Esaten da mundu handik sortu ote zen. Hori da. Seguru. Azterraldean egongo zan dena, Seguru. Fran, zure ibilbidea pixkatxo bat berrikusiko dugu, has gaitezen gaur egundik, izan ere Baionako Jaio France Bleu Pays Basque edo Urdin Euskal Herria irratian aritzen zara lanean, egia da, emankizun gehienak frantses direla, baina euskaraz ere bai. Zer lantzen duzue? Bada euskaraz egia da irratia frantsesez dela, baina euskarak badu bere tartea, orduan programak alde batetik, oren bateko emankizuna bada eguerditan, Xixilifua lankideak egiten duena, Aino Altunak ere bai, eta gero hori zazpietan berritzen baten dute atxaldetan, eta guk goizetan euskarazko berrisailak egiten ditugu, orduan goiz-goizik jekitzen gara, gaur adibidez goizeko 2etan jeki, 3etan sartu, eta gero dena prestatu 3etatik 6etara, eta gero 6ak eterdi, 7ak eterdi, 8ak eterditan euskaraz aritzen gara hor tarte batez, eta gero frantsesez ere egokitzen zait tarte bat hola egitea, eta goizeko elkarrizketa ere nik egiten dut, eta hor ibiltzen gara batetik bertzera, eta egia da euskarak behar lukela toki gehiago, biztan da baiez, baina egonkortzea jadanik dagoena, eta biziki ausarta da irrati horrek egiten duena, zeren biziki entzuna baita, iparraldean han bagare 300.000 herritar, eta horietatik 53.000 entzuten dute, egunero, bereziki goizetan. Horrek egan nahi du, 6 herritarretik batek irrati hori entzuten duela, gero sare sozialetan ere bada presentzia handia, berze 30.000 lagunek entzuten dute, baina ez dute irrati bidez entzuten, beraz orotarat, 300.000 jendetatik, 80.000 jendek konexioa egiten du egunero. Orduan hor biztan da, lana handia eginda euskarak bere tokia izan dezan, eta ez dut nik asmatu, ni azkenik eta etorria naiz irrati hortarat, baina sortu dena urteetan, behar da hori pixkat egonkortu, osatu, eta erronka berria eman nion ere buruari biztan da, ni
Euskal Irrati Telebistan aritu nahi urteetan biziki gustora, hau nere etxea da, eta beti ala izanen da, eta badut lotura, Radio Euskadin badut oino tarte bat, Begoi Ebra lankidearekin, eta gero orain han lan egiten dut, 22 urtez aritu nahi hemen gustorat, baina nire lanpostuan egiten alnuen guztia 200.000 aldiz egin baitut, eta gustora, maitasun handiz, baina erronka berri bat, tarteka behar da, hola. Baina egia esan, siesta egin da etorriza. Goizeko ordu bietan egina, siesta egingo zen, no? Ez da posible. Goizeko 10 eterditan atera lantokitik, eta bazkaldu aintzin, hola, pausa txiki bat, orain bat, gaur bi ere egin ditut, nahi baino ongi etorri, eta gero atxalden egon ez ordu lo egite dituzu ba, gutxi gara. Laupa bortz gauaz, eta gero berritze bat edo bi egunean zehar, eta Gauean 10 aldean edo, oheratu egin. Lehenago. Noski, lehenago, ez? Zortziak eterritan behatzietan lo izateko, eta biak arte behatzietatik bietara. Bizimolde hori maite duzu, horrela orduak eta hori... Bai, gustatzen zen. Ongi datorkizu. Ni bitxian nahiz, bakizu, behar dire. Eta erronka behiak, eta gero goizeko giro hori ere bada. Telebista aipatzen da, eta biztan da, telebista garrantzitsua da, zer behar dut nik, eta telebista hain maite baitut, eta estimatzen ere zuek egiten duzuen emankizuna, baina nik jatiak badu olako xarma, zuek ere badakizue. Ibiltzen zarete irratian, eta irratia bertze lotura bat da hor, eta goizeko hori, eta bada hor, eta orkestra gizon bat, eta Jean-Claude bereziki hor, eta lankide berriak ezautu ditut, batzu euskaldunak bertzeak bat ere, gainera ez dira horkoak ere, ze ibiltzen baitire Radio France guzietan, Frantzia osoan, eta egia gustora, ze jende gaztea bada, etortzen dena, bere ideiekin, bere gauzekin, errukbia nik baino askoz gehiago ezautzen dute, atzore hori biliziren, eta finalerdian, Baionak irabazi baitu, orain finala izanen dugu igandean, eta ikasten haiekin, eta gauza bitxia da, zeren ni orain arte beti gazteena nintzen. Hori aldatzen da, pixkanaka. Bai, eta beti familian ni naiz gazteena, do txikiena. Gero lagunen artean ere beti gazteena, eta lantokian ere alazen, eta orain baditut ni baino gazteagoak, eta horiek arritzen dire orain ikusten dut, eta zuk Instagram baduzu, eta bai. Hori izango da, 22 urtez Euskal Irrati Telebistan lanen aritu zarelako, aipatu duzu urte asko lan egin duzu hemen, orain guretzat, oraindik zuzara Ipar Euskal Herriko albisten aurpegia. Mertze batzu ere izan dire, horreko da Guillaume Irigoyen, Ima Alvarez ere urtetan, jende butenek hasi zuen bide bat, eta baditugu hor, jende biziki honak, nire Olaso, Aitor Zabaleta, eta gero egia da urtetan hori bili naizela, eta gustora zubi gintzan, kazetaritza egiten, zegu berriketaria gara, baina egia da gure egia berezia dela, zatitua baita, eta orduan horren aintzinean egin behar da informazioa eman, eta zubiak egin, ze beti iduitzen zait pasatzen dugula denbora zek bere isten gaituen. Zek bere isten gaituen badakigu, baina hori behin ejan eta zer gero, hobe aipatzea zek elkartzen gaituen. Badugu eskuara, badugu kantua, badugu ikaragarriko kultura, badugu bertsolaritza, eta ikusten dugu egi bat, orduan, aipatzen aldituzu berriak egun guzizola gauza txiki bat, gai batetik bertzera pasatu, baina gero ikusten dituzu ere gauzak etortzen, erakundetzen. Nik enuen uste, hasi nintzelarik, ikusiko nuela Euskal Hirigune elkargoa sortzen. Hori gero ez da aski. Hori izan da agian ilusio gehien eman dizun berria, zuke... Hori eta gauza frango, aipatu dutan bezala erakundetzea, kulturan xilaba aipatuko nuke. Ni haujan nintzelarik ezautu nintuen eta xampun eta alkat. Eta txomin ezponda ere hemen zen, elengualdian. Eta gero tarte handi bat egon zen. Eta gero etorri ziren, zautzen dituzu, Amets eta Sustrai. Eta horiek ziren gazteenak. Eta guai horiek direk hasik zaharrenak, zaharrenak ez baina, bide bat egin dute. Eta hoitzena xilaba montatu zelarik eta ahitu ginen. Eta jaanik bazuen maila bat, bazen bide bat, eta nok erranen zuen, hor lan bat egin da. Eta sail hortan bezala, bertzeetan ere, eta hori interesgarria da, horren lekuko izatea, hor bazterretik, ordan bertsolaria izan gabe, baina beti hurbiletik eta segitu zaituztegu, eta egia da, hori interesgarria da ikustea, eta haunditzea erriarekin edo erritarrekin batean. Hainbat eta hainbat albiste kontatu dizkiguzu, horren testigu izan gara gu, eta izan da iparraldearen orena, ikusitzagun albiste batzu. Jaun Andereak agurterdi,
Brebeta eta basoa euskaraz egiteko aukera aldarrikatu dute ikasle eta irakasle euskaltzaleak Donapaleun. Arratsalde honan gerutik, Europan munduko bigarren gerla bururatu zela ospatuko dugu ondoko egunetan, baina zer gertatzen da orduko ondarearekin. Intsomisioa aspaldiko kontua da batzuentzat, baina dokumentalaren egileak biziki argi du hori ezagutzeak edo gogoratzeak laguntza eman dezakela gaur egungo jendartean ere. Frank, iparraldeak behar du obligatuki bere tartea Euskal Telebistan? Nik uste dut baietz. Gero, biak denetan izan behar da. Telebistan irratian, sare sozialetan, TikToken ere bai, denetan egon behar da. Orain gauzak diren bezala, behar du diskriminazio positiboa edo hola, gero Ipar Euskal Herriak merezi duen bezala, berze lujaldea initzak ere, nik amets egiten dut, Bizkaiak izatea berea eta Bizkaiera jasoa hor eta erabiltzea eta gertzea. Euskalki guztiak egotea. Bai, eta Nafarroako mendialdean ere, neohitzen naiz, denboran egon zen txipitxapa telebista orain ez da, baina balitzateke horrekote. Gero egon behar da ere, albistegi orokorrean, hori segur. Gero egunerokoak ez du beti, badakigu ze emaitza ematen duen, hor bada berri volumen handian, agenda nok markatzen duen, eta hor bada gauza asko egiteko, ala ere lortu ditugu, eta gero bide bat ideki da, gero ez ote den ari txiki egia hor gelditu, nire joitzen naiz, erabaki noelarik ustea Euskal Telebista, pentsatu nuen txio bat eginen dut, nik aipatzeko, ez dakit behar bada, norbaitek aipatuko zuela edo hola, hobenik egitea. Eta orduan, larun bat gau bat zen, eta idatzi nuen, hola eta hola, utziko dut Euskal Telebista, eta banoa irratirat. Eta harritu nintzen, zonbat mezu izan zen, zentan ere txio zer handiena izan zen. Bai, bio bat, nik ere irakoen mila impresio, eta impresionatu egon nintzen, eta mezuak izan dituen hor, eta gero, hori ona da, eta gustatu zen. Hori ez dut erraten ni aintzinean emateko, bakarrik nik gauzak beti egin dituz maitasunez. Nik maite dut gure herria eta maite ditut gure herritarrak. Hori hola da. Berriketaria naiz, baina egiten dutalarik erreportai bat, nien saiatzen ez ezin da egun guziz egin eta ezin dute behar bada denek egin, baina egin behar dena da momentu bat bizi, guai bezala eman dezaun, ikusi, entzun, ni hainitz mintzatzen naiz, baina badakit ere isiltzen, eta egoten enazo sinesten. Isili nao. Hala, enazo sinesten. Nik uste gaur aurkezleak soberan daudela eta gu ere bai, Zuri zaila utzutan. Gomitatu nazuen iguai botako dituz eta iruditzen zaizkidanak. Baina gero, momentu hori bizi eta horren laburpena egin. Eta hain da xoragarria gure egia, zeren hainitz ikasi dugu, guk eta Euskal Telebistan erreportaiak eginez, orduan bai, biztan da, hola eta hola, baina ikasi dugu, ezautu eta maitasun, eta errespetu handiarekin. Eta pentsatzen dut, behar bada jendeak hori ere sumatu duela. Eta zuk, Frank, urteak daramatzazu, muga pasatzen, urte guzti horietan muga lenguan dago, sakondu eginda alde kulturala, hurbildu eginda, nola bizi izan duzu evoluzio hori? Niretzat ez da mugarik, erran dutan bezala. Ez da baina bada. Ni Donibane Eloizunen sortu nintzen ama azkaindarra baita, eta ospitale horbilena antzen, aita senpertarra eta ni senpertarra naiz, baina erran dutan bezala familia Gipuzkoatik heldu da, amatxi arantzakoa zen, Bizkaiarekin, Bilborekin badut lotura ikaragarria, zeren bien artean bizitzen bainaiz, Lapurdi eta Bilbo artean, eta Arabako Errioxarekin ere lotura biziki handia dut, atzo ere nintzen. Niretzat mugarik ez da. Nik ez du nire helburua sentitzen Ipar Euskal Herrikoa, hainitzeko lagatzen dute, hau Iparraldekoa, ez ni Euskal Herrikoa. Gero hori ez dute denek hala bizitzen, eta Euskal Zale diren hainitzek ere beti markatuko dute difentzia, hau Nafarra, hau ez dakitze, hau ez dakit nungua. Gero beharrik batzuek elgar eta atxematen dugu, eta antza gehiago, doite gehiago dugu, ez dakit, Donostiak batzukin, Oiartzungo batzukin, bertze batzukin, baino. Gero iduritzen zait Euskal Herria zazpi lujaldekin eta hor pixkat gibelerat egin dela, eta ez bakarrik eda bideetan, baizik eta alderdi eta sindikatu eta gizartean bera,
Ez dakit, duela urte batzu bertze molde batez bizitzen zen, eta bitxia da, zeren bada, egia hor da, aldatzen ari da nahi dut, baina bertze gauza guztiak ere aldatzen dire, baina argitzen nahi, zeren komunikazio aldetik tresna gehiago dugu orain lehen baino. Eta tresna horietan ez dut ikusten, eta ez dut ere olako, naiz ezkorra, baikorra izan behar da, eta humorea ere sartu behar dugu gure gauzetan, eta desdramatizatu eta gure arazoak, eta aintzinarat ere egin dugu, zenbait arazo eta badire oino konpontzekoak, baina badire batzu gelditu direnak ere eta horren lekuko izan gare. Baina Euskal Herria bada, eta hori zatitzen duenak ejan dezala zergatik egiten duen. Frank, zuetzara geldirik egotekoa, argi da, kazetari gisa ibili zara, ibiltzen zara, liburuak idatzi dituzu, dokumentalak ere bai, dokumentala zuzendu, horietako bat Gernikako batalioia ikusiko dugu. Banaka, historia epiko horretako protagonistak desagertzen joan ziren. Gernika aztertu zutenek, Francisco Pérez bizirik geratzen zen azken kidetzat jotzen zuten. El padre y el hermano mayor, él, en la cárcel. A mí me guiaba esa idea. Hasta el fin del mundo, con tal de conseguir que un pueblo oprimido logre ser libre. He recibido una llamada inesperada. Mi compañero, amigo, hermano de batallón, José Ramón Aranberria, está vivo. Horrenbeste urtean, alakarrekin ibilita gero ikusi gaur horrenbeste urtean, Az esperientzia, ez da? Horrela bi gudari elkartzea, ez da? Elkarren berri izatea? Hori izan da, nik izan dutan eta oparirik handienetakoa, eta Kristoren izerdia pasa nuen egun hortan, zeren dokumentala ingin nuen, Gernika bataioia, beraz hemengo Hego Euskal Herriko lau lujaldetako gizonak eta Iesean, Iparraldean eta Frantzian, eta Eusko Jaurlaritzarekin erbestean, behar zutela, batailoi bat muntatu, aliatuak eta De Gaulle generala laguntzeko, azken alemanak eta hortik eta igortzeko. Eta galdegin zautaten hori egitea, dokumental hori, eta ezautu nuen Paco Pérez hori izan da, bertsolaritzan badugu, Salvador, nik uste gudari edo gizon mailan, ezautu dutan eta profetarik handiena edo lagunik oberena Paco Pérez izan dela, eta gero biak zenduak dire, Jose Ramon Aranberria matxote ondarru erraten zioten, Getarian eta zen, hori erritxik inferno ondin eta agertu da, eta arek eman zuen ikurriña gure eskudago galdeketa intzela Getarian, eta hori zen ikaragarriko gizonak, nik erraten dautate jendek, eta zuk diamantearekin lan egiten duzu, eta ala da, zeren horiekin ikasi dugu, baina hainiz, eta ikaragarriko esperientzia handia izan zen, eta orduan elkartu genituelarik, aspaldi bazuen 70 urte edo ez zutela elgar ikusi, eta hemen bezala plato batean ginen Donostian, eta behar zuen batek alde batetik sartu, bertziak bertetik, Pakok ezakien euskara, Jose Ramonek zerbait gaztelaniaz bazakien baina... Eta orduan bilak elkartu ziren, eta astapenean ez zuten bate elgar ulertzen, baina izan zen positivity edo izan zen momentu batean, eta kanpaina bat gaztelaniaz bertze euskaraz, eta horola izan zen oren batez, eta nik gaztelaniaz galdetu behar eta ondarruri eta bizikineke izan zitzaidan. Eta gero noizbaitu hartu ziren, baina zu izan zinen delako ring hortan eta boxeoan haitu baiginen, eta eskerrak indarrik gabe gelditu behinitzen, batzena xeatuko zintu da hanberian, eta orduan hasi zen elkarrizketa oren baten edo bi orenen buruan, eta ikaragarriko, eta gero Gernika bataioiarekin gertatu zait, nire lanbide osoan gertatu zaidan gauzarik handiena, hori grabatzen ginuelarik Medoken, Frantzian, Bordele inguruan, eta aipatu ginoen, bortz gudarian hil zirela eta hogei kolpatu, eta bortz gudari horietan Antonio Mujica, Donostiara, eta hiltzela. Eta handik Bordeletik sartu unat, igande gauean, astelenian deia, familiak deitu gintuen, eta hola eta hola aipatzen duzu ezak, eta gaur egun eta teleberrin eman bai ginoen, aipatu duzu Antonio Mujica, baina hori gure anaia da, eta guk ez dakigu ze gertatu den. Eta nik orduan txeiak ginuen zeren batzuek landu zuten hori, Aitor Estebanek eta hemen zizkigun, nun zen, ze gertatu zitzaion gizon hori, nun zen bere hilobila, argazkiak banituen, hori astelena ingin, eta janean asteartean berean, banoa Donostiara, eta etorri nintzen, eta nahi arrebari, Guillermori, geroztik zendu da, eta Carmen,
eta egon zien hola, eta ni hainitzen ez da posible, lortu dut informazio hori ez nahi gabe, baina baizik eta lan hori galdetu baizautaten, eta hoiek ez dakite, eta hilobak inguruan negarrezari ziren, zeren beren burasuak hil ziren jakin gabe, zegertatu zizaion, eskapatu zen hemendik Donostiatik, Antoni hori, 18 urtetan, eskapatu Donostiatik, eta denetan miatu zuten, ospitale denetan, eta ezakiten, eta gero muga pastu baizuen, sartu zen bataioian, eta gero gerlan hil zen, baina haiek ez zuten jakin, eta holako gauza bat izan zen ikaragarria, eta gero Carmenek intzuen bidaia, joan zen ara retoko hilegira, hori da Bordele eta Joaian zen talde hortan, eta hilobiaren gainean egan zuen, 70 urte pasadire, baina hemen naiz Antonio, etorri naiz, eta gu gelditu ginen, orain ere, hori da nire bizia, eta ni bezala, bertze batzu ere badire, Arantzadi eta ibiltzen dire, guai ere eta Begoñako hilegian eta aurkitzen, zeren hori ere gure herriaren historioa da. Olako lanak ez dela alberrik egiten, Frank. Ez, eta bakizu batzuek egiten dituzte pelikula gero sariak izateko, guk saria izan dugu lehen. Bada aski sari. Eta ikasten jarraituko dugu zurekin, Frank, baina kalera goaz, pixka batean, Iruñara goaz, hain zuzen ere. Eta kalejira Iruñatik orain Agus Barandiaranen kalejira. Nere tartetxoa, bakizu, Fran, astero etortzen egin hemen musika inguruan, da zu musika sale handia zara, ez? Estitxu nadikua eta bestelakoak, Nik nahi kantaria izan, txikian nintzelarik, baina gaizki kantatzen dut. Eta esataria birtu zinean. Isiltzeko, eta lagun batek erraten du boza kakola dutala junt orduan isilik egoteko, baina mikroa baitut eta kamerare baitarteka kantarieri eta musikarieri toki emateko. Bueno, musika salea da gure Fran, eta gainera esan beharra dago kontzertuak eta mordoa ikusten dituela hori ni badakit. Horregatik, kontzertu batera joaten garenean, zer dago beti bertan, ba? Zebolita, Oso polita. Zelako lan egiten duen gaizkak, Eta behitu, horrez da ikusten, baina gaizkari esan dio nik ere, ikasi behar dudala, argazki onak ateratzen, ze berak bikainak ateratzen ditu. Orduan ja kamara erosiot, kamara bintzat erosiot, eta oin ia berak ematen izkidan alako klase batzu nik ere argazki gintza horretan azteko. Beraz, eskerrik asko gaizka, nahi dezun arte zudako zumeritua. Hau pakalejira. Agus, atera duzu argazki bat zure buruari, kamarari begira, Ez dauka bateriarik. Aterako nuke bestela. Ongi hasi zara. Ni gaizkarekin egingo ditu klase batzuk eta gero torriko nahi zonekin. Egun ematean lortzen duzun soinua jota argazki atera biak batera egiten. Ez dakit ba, hankekin egiten ez badot, saia hankekin egiten ez badot. Oso ongi, tira, ikasten duzun bitartean lanean jarriko dugu Xabier Ramuriza, Xabier. Prestan zaude? Lanean aspalditik ari da. Zuzenean altzaz kantatzera, bai? Nola da, bihurrian, nahi duzu? Nahi duzu, bezala, Zuzenean. Franki zuzenean kantatu beharko diotez. Ondelako personaia bati. Estarria berotu, Estarria berotu. Frank, Xabier Ramuriza horra aritu da apunteak hartzen, elkarrezketan ari ginen bitartean, eta zuri kopla batzuk idatzi izkizu. Beraz, zuretzat zuzenean, Xabier Ramurizaren koplak. Da, mila esker. Koplatu nahi du dolosor, koplatu nahi du dolosor, hainbeste dioguna zor, bere kronika zehatzak ahots beroan datozor. Koplatu nahi du dolosor, hainbeste dioguna zor. Egoan iparraldeak, bai eta munduak berak, baldin badu aurpegi bat askorentzat hori da Frank, baldin badu aurpegi bat askorentzat hori da Frank. Maite zaituzte zenperen, maite zintugun eteben, zain nago beti dolosor non agertuko ote den. Zain nago beti dolosor non agertuko ote den. Zure aurpegi noble hori
plazergarri edo nori, zure aurpegin noble hori, plazergarri edo nori. Zuk erran non eta zertan, baina izan beti ongi. Zuk erran non eta zertan, baina izan beti ongi. Aupa, Xavier! Bueno. Xavier, zu bai beti ongi. Eskartu behar dut, Zu bai beti ongi, Xavier. Bai, sinatu behar dizut. Horea ondia izan da hori. Nirea. Ez, nerea. Eta ni nahiz horretan. Programarena. Ongi, Xavier. Izatekotan, nik. Maite zaitu zesenperen, maite zintugun ETB. Bueno, maite zaitu ETB ere, Frank? Maite zintugun, errandu, baina, hemen zaitu. Batzuek agurtu naute, baina oraindik bizi naiz, Eta gelditzen zaizkitzak itzomat urte lan egiteko, han plaza atera dut, baina behar bada itzuliko naiz, Hori. Bueno, hemen emango dizut... Mil esker, haundi bat. Azal bat, hori gordetzeko. Estimatu biziki, zenek bertsolariak hainitz maite ditutu, bakizu? Eta zu berezik. Mil esker. Bai. Mil esker, Ze irudia ederra benetan. Eskerrik asko, Xavier Amuriza. Zoragarri. Orain, kopla horiek irakurtzen ari zaren bitartean, entzun ere egin beharko duzu adi urrengo galdera, Frank, hau ez dizugu guk egingo, zuk ongi ezagutzen duzun norbaitek egingo dizu, ea. Kaixo, Frank. Bueno, jende askok ez du jakingo, baina Frank da Euskal Herriko pertsona bakarra edo bakarrenetakoa. Ziur, Euskal Herriko 4 hizkuntzak dakizkiena, alegia. Euskeraz egiten du, frantsesez egiten du, gaztelaniaz egiten du, eta gaskoieraz ere egiten du. Eta duela urte batzuk gainera Gaskoierako Akademiako kide izendatu zuten. Orain Miramonen zaudete, beraz, Frank, esplikatu iezu, nondik datorren Miramonitza, eta bide batez, animatu ere, gaskoieraz hitzen bate esatera. Muxu bat, agur! Ara. Nerea, holaso. Miramonitza. Adiskide hondia nerea, eta bali hondiko kazetaria eta persona, eta bakizue orain lantoki berria dut, baina parean da, eta handik nere bulego berritik ikusten dut. Egunero ez, baina astean behin edo bi aldiz gaten naiz eta gortzerat, Miramon zer den Gaskoiera, hori da nere bertze pasioa, eta biztan da, euskara maite delarik, maite dire bertze hizkuntzak, eta guk badugu, biztan da, frantsesa eta gaztelania ere maite ditugu, baina ondoan badugu bertze bat, Gaskoiera, baina ez bakarrik gure auzokoen hizkuntza, baizik eta Gaskoiera Euskal Herrian ere mintzatzen baita, eta hemen ere Lapurdi eta Paixena Farroi pajaldean, Xuberuari ere hainitzen handio. Donostin bertan ere, bai? Donostian eta Zumaian ere ba, omen da, guai ez daitetorriko auzoaren izena. Villagrana eta Villabona ere baita, eta Miramon guk euskal izen bezala ematen dugu, hemen bertze aldiz aipatu baitugu hemen baita gure egoitza, baina Miramon da, eta kasko batean den eta toki bat ikusteko, Miramon, Lumun eta mendia, eta Miromon ere bada, eta gozotegia eta miagitzen, eta hola, eta gauza asko da, Gaskoiera ikasten delarik, gero pizten da, bakizu, Euskaldun berriek Euskara ikasten dutelarik, batean ulertzen duten, Ibarreko landa, eta hau zer den, eta Gaztelumendi, eta ez dakitzer, eta batean argia pizten zaie, guri gauza bera, zeren Frantziako turra biratzen uzularik. Basten dituzte, hor zen lepo eta izen bitxi arraro, eta hemen hainitzek uste dute frantsesa dela ez, Gaskoiera, eta Gaskoierak hainitzen mandio, kendu ere eskuarari, baina eman ere, eta kendu erraten dut, ofiziala izan baita, eta horrek eta toki hartu baizion eta euskarari mementu batean, guai galtzorian da, zoritxarrez, eta bada akademia, eta bada zenbait gauza, eta nire gustatzen zaizkitola biziki. Erki? Bai. Ez Mon mendia da beraz, ez da? Hoi da, Miramon, eta ikusteko, gaineko toki bat, handik ikusteko. Mira, hori ere Erki, bai, hori da, oso polita. Orain Iruñara goaz, eta Iruñan Izaskun Moionak esan du norbait topatuko zuela zuri galdera bat egiteko, ikus ezagun norbait topatuko duen, Izaskun, arratsaldeon nork egingo dio galdera Franki? Arratsaldeon berriz ere, bai, topatu dugu, hemen gaude Patxi eta biok Xabier Amurizaren koplak entzuten eta erdi kantatzen eta dantzan. Ia, San Fermin giroan murgilduta, Patxi? Bai, hemendik gutxira, hemendik gutxira, izanen gara San Ferminetan, beraz, ziztu bizian prest. Bai, eta ziztu bizian egingo diozu galdera, Frankeri, ez da? Ze hor dago bera, ea, ze esaten dizu? Frank, arratsaldeon. Jakin behar du gauzatxo bat. Segurazki izan zarela San Ferminetan, Iruñan seguru.
Gustora, jakin nahi nuke, zein da Sanferminetan zure momentu oparoena edo politena? Momentua edo tokia. Zeren tokia alde zaharra eta baititugu nahi baduzu, zenbait tokia nahi lagun baduzu. eta balkoina baitute handik entziegoa ikusteko. Eta nik zezenketak ez ditut maite, izan naiz berrikitan ere zezenketak ikustera, baina ez zaigu gustatzen. Ez aizki gustatzen bate. Baina entziegoa bai, eta gustatzen zait beti ikustea, eta izan dut zoriona lagun batzu egiteko, eta han balkoi bat baduten merkader eskarrikan, eta handik ikusten ditugu, eta pasten ditugu goiz ederrak, eta gero telebistan beti segitzen ditut, eta gero bukatzen delarik, gaizki pasatzen dut, zeren uztailaren 15an 16an, gero zeiten dut niko izeko 8etan, eta aurten agian itzuli bat eginen dut, albada lanerako edo ze gure lanarekin ere egan behar da, maite dugula lana, baina lanaren bidez ere, olakoak ere atxeman maititugu. Aitzakia polita izan daiteke. Hori da, biak lotuz, lana pixkat, eta egia egan, bai, San Ferminak, eta gero aparte ere, egia da, Nafarroa garaia den bezala errateko museo bat da. Oso museo bat nahi dut, historia aldetik dena xoragarria da, Euskal Herriaren bizkarrezurra da, Nafarroa den bezala errateko, eta Iruña ikaragarriko tokia da. Zoragarri, Izaskun Moiano eta Patxi Euskal Herriko hiriburutik zuzenean eskerrik asko, eta ze lasai zeuden hor kalean, uztailean ez dira lasai egongo. Agur, aio, eta gozatu San Ferminak. Eskerrik asko, eta beste galdera bat, Frank, ea ba, hau ere sorpresa bat izango da, gian? Haupa, Frank, hemen iparaldetik, lehenik jaiteko eskertzen zaitugula egiten duzun lanaren gatik, eta bigarrenik galdera bat egiteko, ea, kondatzen alduzun zenbat Robles arrangiztarrak gurutzatu dituzun. Are, guraion eta laster arte, musu? Bueno, bera bat, ez da? Baina, Robles arrangiz? Zon bat, ez dakit ezin dute jan, hainitz eta denekin gustora, denek ekarri baitiote hainitz, lehenera ipatu dugu ere hemen ugutz, ez ditxu, nahia bera, eta gero badute gauza biziki ikaragarria, niri gustatzen zaidana da, sortzaileak direla. Niri gustatzen zaizkit gure sustraiak, gure erroak. Baina horiek behin izan eta behar duzu aintzinat egin, zerbait berri sortu, eta albada komplexurik gabe. Eta Robles arrangiztarrak horiek dire. Eta euskaltzaleak, zinez, baina baita ere, komplexurik gabe, bertzen mintzairetan egin behar balin bada, izan dadin gaztelaniaz hemen, edo Ameriketan kusinekin, edo frantsesez Baionan, eta erakusteko eskoalegia zer den, eta hori interesatzen zai biziki. Zeren umorearen bidez, eta zubiak egitea beti, batzuta bertzekin, orduan barkatu nahia, gaur ez dut eta erantzunik ez dakit, zon bat, baina denekin biziki gustora beti. Mordo bat bai, ez da? Bai, hainez baitire, eta ekarpen handia egiten dut, eta horregatik maite dituz biziki, badakiten. Eta bai, gustora denekin, eta gazteak ere badire, nahiaren seme alabak ere ari dire, dantzan, kantuz, musikan, eta nahia bera ere amatxi izan da, berriki, orduan gazteak, baina gu ere bagoa zaintzina, eta segur naiz txiki horrek ere sorpresa ederrak emanen dauzkigula. Fran Dolosor, mila esker gurean izateagatik, saiatu gara zure ibilbidearen olako jarraipen bat egiten, eta jarraituko zaitugu Euskal Herri Urdin irratian, goizeko bitan ez gara esnatuko, baina entzungo zaitugu. Hiruetan gomitatuko zaituzte. Esnatzen garenean entzungo zaitugu. Nik ikusten zaituztet ere eta biziki gustora, eta mendik ere zorionak, ze beti gustora ikusten dut emankizun hau, eta enaiz urgun ibiliko, bakizuen, hau nere etxea da beti, eta etorriko nahi duzuelarik, eta mil esker deneri, aguzi eta Maurizari ere bai, eta zueri ere bai. Ongizan, Frank. Eskerrik asko, Frank. Pikote, zoragarrik. Beste astelen eder bat pasa dugu.